due. La Siberia, una singola che invece non ripisciate molto come via, giusto da ma se vede che sono partito lei, se cosa scuola di nuovo la nuova. Castia via, questo sottoscrive dice porto tutta la sua
Pero tiene que... el Nicolás, claro.
nik ez da kontrolatzen dut, baina ikusten duzu ze defenditzen, zelago periodoa, incluso airean bat guztu. Dare, ez da Visión de juego, no abiadura, ez da. Bai, modu bat, bai. Atzien incluso bainala baten atzian. Visión de juego eta abiadura. Esan da ikusitzen dago. Esan dago beste... Baina gero defensan bai, ondo, osea, jartzen dien modu baten, ez dut urdutzen, zena, zidiko bat, proboko balde batea, eta beste nik ez da izan zen. Hori, esperientzia asko. Bide,
jarri aldo, bai, mesedez, jarri mesedez. Ez dut dut graba. Hola. Kaso. Berriro geratu da, Peru, a ver, non dago. A ver, zein bidan.
Piparra, gazta eta piparra. Bai? Parra, gazta eta piparra. Bada bat emotolakoa? Casablanca. Zeintzuk eira zen Casablanca? Casablanca? Bai, zeintzuk zegoen. Hau da, hori da, nivel ezen daizu behin. Ni hemen non bisa, guri laguntzen, ez bezala horrek eta zendu. Gero urreko partidu ekin duzu.